Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Kuku, izena. Bat, zoologian kukuliden familiako hegazti kukuliformea, usapalaren tamainakoa eta hego eta isats luzeak dituena. Lumajea grisa da, buru, bizkarralde eta hegoetan. Sabelean zuria da eta marra grisez apainduta dago. Arrautzak txori txikien abietan erruten ditu, hauek zain ditzaten. Arrunta da basoak dauden lekuetan. Bi, kukuaren oihua. Hiru, iparraldean norbait edo zerbait gaitzesteko oihua. Ondorengo sinonimoa topatu dugu kuku hitzarentzat. Cuculus canorus. Wikipedia eta Elhuyar hiztegira ere jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Kirmen Uriberen Bilbao New York Bilbao liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Gure herriko uste zarra da, kukua lehenaldi zentzutean txamponak badituzu patrikan, urte osoan izango duzula dirua.